Aukeratuko nun Etxekalte taldea, izan dalako nire bizitzan gehien markatu egiten taldea, bai Spotifyen entzuten eta bai zuzenean ere, iruditzen zaidala oraintxe bertan Euskal Herrian dagoen talde honenetako bat, eta nire bai abestiak sortzeko orduan bastante markatu egitena, orduan Etxekalte aukeratuko nun. Disko bat aukeratzea zailago egin zait, bizitzako etapa bakoitzean disko baten markatzen dizu, eta niri, disko desberdin asko markatu didate, baina aukeratuet bat txikitakoa, txikitan kotxean entzute genuna, eta da U2-en abesti honenen rekopilazio bat, 1980-1990 abesti honenen disko bat, eta gorazteit, hori txikitan nola kotxean musika entzute genuen, eta nik uste dut bain jartzik azula disko hori, eta goitik bera dakitela, orduan, bastante markatu eta hori aukeratuet. Aukeratuet itoitzen Elurretan abestia, iruditzen zaitelako bai musikalki eta bai letra aldetik dela abesti borobila. Beti, atatzen zaizunen Spotifyen beti entzuteko gogoa sartzen zait. Eta hori aukeratuet. Eta gero beste bat aukeratuete bai, Espainia mailan dela, Biela taldean Todo va a ir mejor, nahiko freskoa eta bastante entzuten nahi naiz azken aldian talde hori, orduan hori, nire gomendioa. Aukeratuet Berri Txarraken Gelan euria abestikaren estribilloaren hasiera, esaten dula kantu batek ireki dizu zauria. Iruditzen zait hori dela abesti askoren helburua, eta Nikola ulertzen musika gutxinez, batzutan barruan dazkagun gauza horiek ateatzeko modu bakarra dalako abesti bat entzutea edo abesti bat kantatzea, eta horregatik iruditzen zait oso esaldi ona. Eta karriet beste bate bai, Bananas taldearen Ulia abestiaren zati bat, dela sentitzera ausartu nintzenean desagertu ginen, iruditzen zait bai oso esaldi ona. Gorka Urbizu esan behar dut, Etxekalte bezala gehien markatu diten musikaria izan dalako, bere proiektu pertsonalean, beste guztietan Berrin, Katamalo, Beiremans, edozein gauza egiten dula iruditzen zait, markatzi izula, gutxinez zerbait berriak hartzen dula beti, eta nahiko inspirazionala iruditzen zait, eta beti gehiago entzuteko goak ingatzezea, Gorka egiten dana bai musika eta bai letra iruditzen oso onak, eta hori da niretzako musikari niretzat gustukoena. Mundu guztiak bezala Spotifyen entzutet, streaming bidez, o YouTubeen bideoklipak ikusteko, baina izan barret, hain naizela kolekzio txiki bat iten viniloena eta CD-ena, eta iruditzen zaite mendik urte batzutara maitasunez behatuko ditutzela diskoiek, eta gustatzen zaite bai kolekzio txiki hori eukitzea. Gustatuko litzaidak Bilboko kafe antzokian jotzea, Bizkaian ez dugu inoiz jo, eta iruditzen zait dela Euskal Herriko mapan hor markatu dagoen antzoki bat. Nahiko berezia iruditzen zait leku hori eta ilusioen gozinan jotzeak. Eta gero aukeratuet beste bate bai, hau bereziagoan eretzat. Hemengoak izan da, aste nagusiko flamenka, piraten estenatokia. Pixkat hor sartu ginean ez zuzeneko kontzertuak ikusten, hor hasi ginean musikan sartzen pixkat, eta iruditzen zait hemengoa izan da, izan daitekela estenatokirik politena, pixua daka eta iruditzen zait, kristona izango zela. Hemen esan barret doka, flamenka bezala hor hasi naiz pixkat musika barrutik ezagutzen, talde berriak, jende berria, abesti berriak, eta iruditzen zait dokak ematen duen aukera, astebukararo kontzertu berriak ikusteko aukera hori ez dagoela leku askotan, eta nahiko sorte egunak gehala hemengoak hori eukitzeaz, eta niretzat doka da leku ikonena kontzertuak ikusteko. Hemen biek harritut, bat Espolio Gara kontzertua, festivala, Ilunben izan zana. Zean talde asko ikusi genitun, baina markatu zine izan zan Berri Txarrak. Lehenengo aldia zan ikusten una Berri, zuzenean, eta nahiko gaztearra bat uzin, 15 urte nitu, nire lehenengo kontzertua izan zan usteet. Eta hortikatan izan pentsatzen nik haunaetin, hau da ikuseten fuerteena, eta ordutik pasin izan Berri entzutena tope, eta izan da hori, nire bizitan gehien markatu egiten kontzertutako bat. Esan nahiagatik, kontzertuagatik baino, baina beste batek harriet, hau bai kontzertuagatik, izan zen Bilagonako Sajiraien Etxekalteren kontzertua. Enitzan inoiz egonan, eta iruditzen zaidala leku oso polita, kriston xarma akana, eta ikusi genuen kontzertua izan zen ikuseten fuertena nire bizitzan. Kriston konexioa zen publikoan artean, Etxekalte, taldekien artean, izan zen kontzertu egitako bat ateatzen zen eta esatezu ze izan da, eta
gauean hor pentsatzen gelditzen zela eta izan zanetzako kontzertuik onena. Bastante kostatu zait, pentsatzea o asmatzea zen izan zen lehenengo disko hori, ze lehen esan bezala 15 urtekin nola hasi nintzen kontzertuak ikusten, eta justu 6 bete nituen astean COVID hasi zen, orduan urte pare bat egon nintzen kontzertuak ikusi gabe, zuzenean. Orduan, nik ustez, erosi nuen lehenengo diskoa izan zela, pandemiako lehenengo kontzertu horietako bat, izan zela Thatchersen kontzertua dokan, eta erosi nuen vinilo txikia 3 ametxelarrirena, eta hori uste izan zela lehenengoa. Azkenekoa izan zen Durangoko azokan, erosi nituen bi. Ibilbediren Goldea eta Ezpalaken Lagunekin zuzenean. Diala bi disko bat baserria zuzenean eta bestea lokalean zuzenean, eta bi horiek izan zian erositako azkenak.